Bagaiz guztiz aldatu behar dugu, datozen minutuetan, eta martitzen ere moduan, ekonomia kontuei heldu behar digu, eta horretarako gurekin dago platoan, Leire Kortabarria lankidea. Gabon, Leire. Gabon, Txomin. Gaurko honetan, Baiaran, Debagoienean oso ezaguna den kooperatiba bati buruz berba egin behar dugu. Hala da, Kopreziren inguruan hitz egingo dugu, izan ere, Koprezik 50 urteak ospatuko ditu aurten, eta krisi garaian egon arren, arrakasta izan daiteken erakusle da Koprezi. Horrez guztiaz hitz egiteko, hemen daukagu Kopreziko lehendakaria Ane Gaztañaga da bera. Gabon, Ane. Gabon. Gabon, Ane. Esan du Leirek, 50. urte urtean sartu zaretela urten, pentsatzen dut ospakizunak egongo direla, egitaragoa dagoeneko prest duzu edo? Bai, aurten ospatzen dugu 50. urte hurrena, ondiokan ez dauko guztiz itxita programa, badauko gauza batzuk gauza batzutan lanien bagabitz, baina zehatz-mehatz itxita ez dauko programa. Bai daukoena prestatuta da, zeintzuk dien guk landu nahi duen helburuak, ez? Nahi dugu atzerantz begira, 50. urte hurrena ospatu, baina baitza etorkizunerantz begira zeo zer izen daixela, ez? Uste dugu ondiokan Koprezik, bere ibilbidea itxeko badaukola eta. Luzerako dagoela. Luzerako dagoela, bai. Nahi dugu baitza, herrixakin lotura sendotu, Koprezi talde globala moduan sendotu, ez? Planten arteko erlazinuak bebai sendotuz, eta bebai aurkeztu bai hornitzaileei, bezeruei, langileei, eta gaur egun langile dienei eta langile izen leikienei proiektu erakargarri bat moruen, ez, Koprezi. Bai. Nola joan da aldatzen Koprezi? Asko aldatu da, oin dela 50 urtetik ona? Koprezi, egisa esan, asko aldatu da, ez? Beti bili da Koprezi, gauza, Koprezin merkatua negozioa beti zen da berdina, beti zen da etxetresnentzat komponentiak fabrikatzia. Baina bai da egisa asko aldatu dela, ez? Bilakaera handixa auki daula Koprezik, hasieran lizentziak erosi behar izan zituzten, produktuak fabrikatzeko, gero eukizauien euren desarrollo propioak, gero, badakitzue Koprezik kanpora bejoan inbiar izen zala, ez? Dolarran paritatia zala eta ez zala, oso zaila itzen zen hemendik barbako entzat, gazesko barbako entzat, itxurrixeak hemendik estatu batuetara esportatzia, eta orduan Mexikon implantau zen, eta, gero krisi garaixak eukizituen, kalidade ziurtagirisa lortzen iso 9.000 lortzen lehengo kooperatiba industriala izen zen. Koprezin adaptetan fanda bere historian ziar, ez? Egoerari. Eta, orain momentu honean zaudete, okerrez banago, iaz, 110 baino gehiago hasi zen Koprezi. Zein da zuen sekretua? Lehen komentau dut, ez? Nik uste dute Koprezik arazuei aurrez aurre behiketan jakin dauen kooperatiba bat izen dela, egoerari adaptetan jakin izen dauen kooperatiba bat, eta momentu zaiak be egon die, baina erabakitxak hartu dau, eta asmatu indau, ez? Eta aurten ere hazkunde aurreikuspena dituzu, ezta? Bai, pizkatxo bat azteko aurreikuspena dauko aurten be, bai. Esan duzu lehen, Ane, zuek nolabait ere Mexikora egin behar izan zenutela, pixo bat zegoen merkatuan jarraitu alde izateko, zuek izan zineten, Mondragon taldeko bostu gainera, lehenengo kooperatiba horrelako ekintza bat egiten. Ez dakit gaur egun, zenbat lantegi dituzuen, Euskal Herritik kanpo, zenbat langile aritzen diren bertan? Bai, Mexiko izen zen Mondragoneko lehenengo implantazioa atzerrixan, 1989 inguruan. Eta gaur egun dauko beste 5 planta. Mexikon, Txekian, Italian, Turkian eta Txinan. Guztira Koprezi taldien 1500 bat langile gara, eta erdixak atzerrixan eta erdixak atxabaltan. Eta badukuzue aurtengo beste ordezkaritzarik zabaltzeko asmorik?
Aurten ez dut uste. Baina beti, bueno, nahiko esperientzia positiboak, ekarri dozku bezeruen, bai, bezeruai jarraitzen atzerrera joatiak, eta nik uste kopresik atiak hortara itxita ez daukola. Gaur egun zeintzu dira zuen bezero nagusienak? Hombre, gure bezero nagusienak die BSH, Bosch eta Siemens markak daukonak, beste batzun artien, Whirlpool, Electrolux, General Electric, Fagor bera bebai, punta-puntako markak, ez, dire. Eta zuen esanetan, berrikuntza estrategikoa da, ezta? Nola eta zertan berritzen duzue? Bueno, gu bi norabide jarraitzen dugu berrikuntzan, ez? Alde batetik funtzinua dominetan dugu, ez? Guk ematen duen funtzinua, eta funtzino hori beste ze teknologiakin eman gehikien aztertzen dugu eta zentzu hortan innovatzen dugu. Eta beste alde batetik, merkatuak ze behar dauen, merkatutik oso gertu egoten gare eta ze behar dauken bere beharrei erantzunak, zelan emun, guk dominetan ditugun funtzinuekin, purtso bat. Gero, eta gero kudeak eta mailan eta behin innovatzen saiatzen gare eta prozesutan bai. Beraz, berrikuntza ezinbestekotzat ikusten duzu, ezta? Bai, manteniru alizeteko bai. Aipatu duzu, 50 urtetan momentu onak bizi izan dituzula, momentu txarrak ere bai. Pixka bat, momentu txar horiek ezintzuk izango lirateke, eta nola lortu aurre egiten? Esan duzuna, beldur barik aurre eginaz? Bai, beldur barik aurre eginaz, eta gero, bestien, kooperatiba munduen, bestien laguntza be asko emuten dela, eta kopresiri falta injako nien, taldia hor egon zan, Fagor taldia. Kopresik oso momentu latza bizi izen zauen 80 hamarkada bukaeran, 80 hamarkada hasieran, produktibidadia asko hobetu behar izen zauen, manteniru alizeteko, eta 200 pertsonero kopresitzik urten inbier izen ziren, Fagor taldeko kooperatibetara, garai hartan Mondragon hauen, eta kooperatibak zauzen organizauta talde komarkaletan. Eta orduen Fagorren laguntza ezinbestekoa izen zan, kopresik galera handixak zitzuen, eta bai galerei buelta emuteko, eta baitza sobratzen ziren langileak kokatzeko, Fagorren laguntza ezinbestekoa zan, eta karo, kopresin bazkide zienen esfortzua eta lana bai, bixak. Ane Gaztaina, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik, izango dugu oraindik ere, antolatzen dituzuen 50. urteurren honen arira antolatzen dituzuen ekintzen berri. Seguro, eskerrik asko, eta zorionak. Eskerrik asko. Osondane, beste bat arte. Eta Leire guk orain aurrera egin behar dugu, ekonomia kontu gehiagorekin, ezta? Hala da, astero bezala, titular batzuk atera ditugu interneteko edabideetatik eta hementxe dituzue. Enpresa txikien jabeek ahoz ahokoaz jasotzen dituzten erreferentziak erabiltzen dituzte gehien kontratatzeko. Estatu Batuetan egindako inkesta baten arabera, enpresa txikien 3 jabetik 2 ahoz ahoko sistema duten gustukoen. Beste sistema batzuk ahoz ahokoaren atzetik hauek dira, enplegatuek ematen dizkieten erreferentziak, interneteko iragarkiak 15% erabiliak eta prentsako iragarkiak 9% erabiliak. Murrizketek eta krisiak armen industriari ere eragiten diete. 2011 urtean munduko 100 arma ekoizle nagusiek 400 eta 10.000 milioi dolar fakturatu zituzten, aurreko urtean baino 5% gutxiago. Arrazoien artean, krisia eta gastu militarrean egindako edo proposatutako murrizketak. CasaJobs izeneko telefonorako aplikazioak irabazi du InfoJobs atariak egindako lehiaketa. Aplikazio horrek talentu bilatzailearen lana egiten du egileen esanetan. Beste sari batzuk ere eman dituzte, tartean CrowdJob aplikazioari. Hainbat laguni lanpostu batera talde gisa aurkezteko aukera ematen dio horrek. Eta publikoaren saria InfoJobs Card izenekoak irabazi du. Hainbat lagunek lan eskaintzak elkarrekin konpartitzeko.
Hori etxek titular batzu txomin. Oso ondo, Leire, eskerrik asko, zuri gaurkoan ere gurekin izategatik eta datorren astera arte. Agur, bai. Leireri datorren astera arte eta zuek ikusentzulei, zuoi bihar arte esan behar dizuegu, bihar gainera hemetxe espero zaituztegu besteak beste, Hegaztineroko osasun tarte izaten dugulako eta baita magazinaren ostean lehiaketa Amaia Txintxurretarekin ere esandakoa. Eskerrik asko gaurkoan ere gurekin bat egitarren, bihar arte ondo izan.